Nafarroako iparraldean kokatzen da Bortzieretako herririk ekialdearrena izanik. Usategiak eta inguru naturala protagonistak bihurtu dira betidanik nahitanahiez. Festak abuztuan ospatzen dituzte zehatz-mehatz 14ean eta 18ean. Horrela gauzak ez daukat inongo dudarik badakizuela Etxalarren egingo dugula gaurko geldialdia. Natura zinguratuta usadi eta historia esanguratsuak eta nola ez ba erakargarria eta lasaia biztanleriaren aldetik. Hortaz, hitz bakar bat ere gehitu gabe, goazen gozatzera. Txiku, Iepa, egunon, Iban, ongi, eta zu? Hementxe gaude oso, posaren posez, Etxalarren behingoz, eta oso gustora. Uste dut, erdigunean edo bihotzean zuen herriko plazan, ez? Bai, hau da Etxalarko herriko plaza, eta, plaza, frontoia, benda, banketxea, ostatuak, Etxalarko eliza ondoan, orduan Etxalarko gunea edo bizitza, hementxe egiten da, bai. Hemen egiten dezu, ez? Hori da. Pixkat hori sozialki ere, ezakit historikoki edo etimologikoki beti gustatzen zaigu jakitea izena nondik datorren. Eta kasu honetan Etxalar izena zenolako jatorria edo sorrera du? Etxalarrek du alde batetikan etxe eta bestetikan larre. Etxe, larre, Etxalar, hortikan etortzen da, ez? Gu hemengoak etxalartarre gara, eta idatzitan eta lehendabiziko aldiz ikusten dena Etxalar izena da 820. Urtean Etxarrenen egin zen batalla batean, han egon zen Inigo Etxalar, gaztelu etxeko gizon bat, jabea. Eta antxe ikusten da Etxalar izena, ez? Eta gero kuriositate bezala, hainbat liburutan agertzen da lehen Pompeio hemendik pasatu zela eta Pompeiopolis izena hartu zuela. Baina, kokatu hor dugu pixkot perspektiban, orduan ziren hainbatze etxe, izanen ziren lau etxe, eta egile da, badirela, romanoen aztarnak, bide aztarnak, eta orduan, pentsatzen dugu 820. Urtea, baina puska lehenago bazegola zerbait hemen. Beraz, erromatarrek ere preziatzen zuten Etxalar? Bai, preziatu, pasatu egin omen ziren, Iruña aldera hartzeko, bai. Hori da, pixkate, historia edo iraganera begiradat botata, baina gaur egun ekonomiaren aldetik ze aipatu dezakegu, zenolako sektoreak indartu duten hemengo ekonomia? Sektore aipatzen aldugu lehen sektoreak adibidez azkeneko 20 urtetan kriston gainbera izan dudala, momentu honetan profesionalki lehen biziko sektorean dozen erdi bat lagun edo 10 lagun biziko dira, ez? Orduan, horrek indar pixko bat galdu du. Gero aipatu bigarren sektorean, hau da, industrian eta gehienak lan egiten dute Berako edo Lesakako herrietan, ordoden fabrikatan, baina, aipatu behar da baita ere, oen dela 20 bat urte edo, sortu zuela hemen enpresa txiki bat, lorpen izenekoa, eta nahiko tamaina handia du, eta hemen Etxalarren dago, galtzerdia egiten dituzte, eta nahiko lan ematen du herriko jendeari. Momentu honetan 40 bat izanen dira, hirugarren sektoreak nahiko indar izan du. Eta erran daiteke Etxalar eta Hortxagabia direla Nafarroan landaetxe gehien duten herriak. Orduan, gero kokapen aldetik ere nahiko ongi kokatu gaude, badago mendia, playera joateko ere Onjarbi edo Hendaiara edo 15-20 minutotan hor zaude, Bertizko parkea bastan, iparraldea, orduan... Lekuitzera edo aproposa, ez? Edo zer egiteko? Batez ere bisitarientzat gustatzen zaie, hori ez, tokia, ez. Eta suposatzen dut ere gustatuko zaiela festak? Baita, bai, noski. Zeintzuk dien eta noiz ospatzen dituzu? Bai, hemen Etxalarren abuztuaren 15ean ospatzen ditugu bestak. Gorenenak edo... Bai, hori da, Nafarroa erdiak bezala, abuztuan 15ean.
eta bueno, lau egun besta izaten dira, eta bueno, hemen inguruan ere herri desentek izaten dituzte 15ean, Zugarramurdik, Alantzak, Mugaire, Amaiur, bueno, herri desente, hori da. Bai. Eta zertan nabarmentzen dira pizkate Etxalarreko festak, ez da egite dantzen aldetik, musika, giroa... Giroa da giro herrikoia. Hor, aipatzekotan berezitasun bat bada igual egiten diren afari eta bazkari popularrak, eta hor batez ere azkeneko gunean egiten den asaua, ez? Asaua, gero joaten gara presara, eta pixkat berezitasun bezala hori, eta gero edozein herri txikietako giroa, ez? Familiak elkartzeko gunea, urtean behin etortzen direnak agurtzeko, eta hori. Baina hemen zerbait aipatzekotan usoa da, ez? Gainera hemen Etxalarren urria eta azaroan usoa modu bitxi batean egizatzen da, eta orduan hori nabaritzen da gero hemengo ostatuko menuetan usoa agertzen dela platerean, ez? Usoak eta usategiak, ez? Komenta guzu pizkate nolakoa dien hemengo usategiak, uste Nafarroan dauden bakarrak. Hori da. Etxalarren usategiak badaude, eta zuk aipatu duzun bezala Nafarroan toki bakarra da sarea bidez ehizatzen da, ez? Orduan, aipatu baita, badirela dokumentu batzuk 1378koak nun aipatzen diren ja sareak baziren, eta ordutik unat iraundu 600 urte, eta da Etxalarko berezitasun bat, ez? Orduan, ehizatzeko modua bitxia da. Mendiak U bezalako forma dauka, eta erdian daude sareak arboletatik zintzilika. Orduan bi aldetikan, badago jendia alako postuetan, trepak deitzen ditugunak, eta han paleta batzuk botatzen dira, usoa engainatzeko eta jeisteko, ez? Paleta horiek paleta xuri batzuk izaten dira, ping-pong paleta modukoak, eta orduan horiek airian botatzen dira, eta usoak, uste du, hori harrapakari bat dela, edo azore bat, edo alkoi bat, eta harrapakari horiek iten dute jeitsi, eta gero azpitik gora uso hartu, ez? Orduan usoak maniobra hori ez egiteko, iten du berekin batin jeitsi. Orduan nolabait, engainatzen dugu, ez? Eta orduan, usoa jeitsi egiten da, erdira bideratu, oiuen bidez, trapo xuriekin, eta sorte pixkatekin sare azpian sartzen dira, sareak bota eta bizirik harrapatzen ditugu usoak. Bakarrik bukatzeko, kamaraz kanpo komentatu diazu pizkat ezenolako bitxikeri edo pasarte dauden. Lehen aipatu dizut Gaztelu etxea, hor Carlos Bosgarren enperadoreren idazkaria izan zen, Gaztelu etxeko gizon bat. Gero bitxikeri gizere aipatu Aznarren atatxi hemen jaio zela eta hemen entertua dela, gainera. Beste bitxikeri bat ere, El País egunkariaren sortzaileteko bat ere, bere leinua hemendik etortzen da, Pradera abizena zuen, Javier Pradera, eta Praderenea etxea hortxe dago. Eta gero bukatzeko, ez luzatzeko, aipatu Amaiorko gazteluan, hor dagoen monolituan, azkeneko 5 defendatzaileen bat Etxalarkoa zen, eta antxe jartzen du Joanes de Agerrea, Etxalarkoa, eta suposatzen dugu Agerrea etxekoa dela, ez? Patxiko mila esker denagatik, eta ez da arte, eta zaituko gure bilaldia mendik. Hori da, venga, agur.
zuri bai. Ondo, hementxe gaude, Etxalarren, zuen herrian, eta orain arkitektura zibila eta erlijiosa dugu aztergai, pixkat horri buruz hitzen behar dugu, eta badekigu horri buruz zu oso jakituna zehala. Eta hemen aurrez aurre Andre Maria Eliza dugulako, konta iguzu pixkat zenolako ezaugarriak ditun, noiz eraiki zen, nork eraikizun. Bai, lehenbizikoaz ez daukagu dokumentu edo ageri idatzerik ez daukagu, ez zera. Baina 13. mendekoa dela, horko sarrerako estiloagatik, eta hor, zerean ere horrela dute txartua, hor bada katalogo monumental edo Nafarrokoa. Eta han horrela dute sartua 13. mendea, eta zer. Gero orduan hori egin zen herriare joan zen, orduan zera bizanlegoa ugaritzen eta herria hunditzen, eta horren arabera 17. mendean hunditu zen, eta gero 18. berriz ja. Eta orain ja 18. da azkenekoa egin zena. Ez dakit zer aipatu ezakegun bai kanpokaldean, barrukaldean, erretaulak edo... Bai, orduan hor gelditzen dena da, barrenean, erretaula denak berriak dira, berriek erran nahi dut. Azkeneko handitzia izan baitzen 18. orduan 18. Beraz, 200 urte gutxi gora bera aurkiko dutu. Orduan hori dira. Arkitekto donostiar batek egin zituen, batez erretaula nagusia, eta gero gelditzen dira lehenagokotik, gelditzen dira iduri batzuk, 15. mendekoa bat, eta besteak 1606 urtekoak. Horien paperak baditugu. Iruñeko eskultore batek eginak, eta horregatik badakigu ja urtea, eta zenbat kostatzen ez, baina oraindik kobratzeko ez zaukala, eta bera erreklamatua bai, eta holakoak. Bai, hori du, eta gero hemen inguru hau hilerria, edo kanposantua izaten zen, bi aldetan, eta Elizabarrena ere bai, badakizu ez zera, Elizabarrenean ere lurperatzen zela. Eta 19. mendean, Madrideko zerak, gobernuak agindu zuen urruntzeko zerak, hilerriak ez. Eurek osasun arrazoia eman zuten hortarako. Eta ordu 1850ean ja hau utzi eta ja beste hilerri berrian hasi ziren lurperatzen. Harri hauek jadenak ordukoak dira, ordukoak esan idut, hilerri zaharrekoak dira, badira batzuk erdi arokoak eta badira mende desberdinekoak, 17. mendekoak, 18. Eta dena den hauek ere hauen historia Euskal Herrian zabaldua zen hau, hilerriaren ohitura hau. Baita, arkitektura zibilak badauka bere pisua hemen, adibidez, gazteluari buruz hitz egiten baldin badugu, ez? Konta eguzu pizkate gazteluaren historia, nondik datorren, nor zan bere jabea... Etxea, gutxienez alde bat, 14. mendekoa izan daiteke, baina lehenagotik ere etxe hori bazen. Hor, zera entziklopedian, Aguñamendiko entziklopedian, ageri da 8. mendean, 8. eta 9. mendean, horko gazteluko jaguna, halako batalla batean, etxarrengo batean, eta bestea ez daginon, eta ibilia ez. Orduan, orduko bazen zera etxe hori. Lehen hala zegoen, sarrera hori irekia kanpotik ez. Fatxada, eta gero fatxadak, beko atea ireki izan ezkero, badu eskalera zuzenean, nik ez da izan bat, metroko ez zera, eta
Ez polita da zera barrendik ikusteko, bai, bueno, epokakoa. Epokakoa, ez? Bai. Eta hemen ikusi egun gure inguruan etxeak ere epokakoak dira, duinak gutxienez bai, ez? Politak eta badakute bere ere... Bai, hemen hor eskuinaldera begiratzen baduzu, hor badira egitura egurrezkoa dutenak eta hor ageri dira 3 etxe edo 4. Bueno, horietakoak orain ez dira inbeste. Lehen egurrezko etxeak eta gutxienez lehenbiziko solairuraino. Ez, izaten zen arrizkoa eta gero ja egurra. Ez. Baina ja gero beranduago joan ziren aldatzen. Hemen begiratuz gero ikusten aldira etxe fatxadetan 18. mendean berritua. Horokoak eraldaketak egon ziren edo materialaren aldetik. Harria, orduan hemen etxe horietan ageri da garbi noraino zera zen lehen harria eta orain gero ja zera guziek fatxada, bazterrak eta lehio iskinak eta horiek denak ja arrizkoak dira gerozte. Eskola zaharrak dituzte 120 urte edo horrela dituzte. Bai, lehen eskolak ibiltzen ziren urte batean edo urte batzuz etxe batean eta beste urtez bestean eta lekuz aldatuz tala ibiltzen ziren. Eta orain dela hori 120 bat urte egin zituen batek ordaindu zituen zera hori eskola berriak edo eraikuntza hori egiteko. Zaharberritze lan egiteko. Eta geroztik hori izan da. Bueno, orain egondu da zenbat, 4 edo 5 urtez tipitapa, zera, aldizkaria hor zuten egoitza. Orain lesakan da. Bueno, Peio, mila esker, gurekin egoteagatik oso gustora egon gera, eta gure bisitaldia segituko dugu hemendik Etxalar barrena. Ederki. Bale ondo izan, agur. Agur, bai. Dagoeneko elkarrizketa soil bat geratzen zaigu Etxalarren ondare guztia ezagutzeko. Luz eta zabal hitz egin behar dugu inguru giroak eta ingurumenak herri honetan esan duen eragina eta islari buruz. Ezagutu ezagun ba! Javier, zemuz? Hementxe gaude, Etxalarren, azken elkarrizketa eta, kasu honetan ingurumena izpide, ez? Eta horretarako, presaren aurrean gaude, parean, eta konta iguzu pizkat zenolako importantzia izan duen presa honek Etxalarren, ez? Presa honek baditu, izan du bai bere garrantzia herrian. Hau bere garaien presa hau egintzen erdiko errotarentzako. Gainera hor, paratze omen du hor uraren azpian zedata egina den, presa zahar bat da, Arrigorriz egindako presa eta presa hau espres egin zuten erdiko errotara ura bideratzeko. Olako presa ja baziren herrian ere beste bizpahiru, guain dela urte batzutako uholdek desegin zuten eta gero errotako ura bideratuz aparte ere bainu tokia bezala erabiltzen zen igerilekuak ez zirenean. Eta, gaur egun ez da, igerilekuak badaude eta ez dire horrela erabiltzen badago, ohitura adibidez bestetan, egun batean dena bazkari bat asau deitzen zaion bazkari horren ondotik, denak etortzen gara hona pixkot refreskatzera. Txapuzoi bat hartzea. Hori da. Eta, hola, gerore, moen dela urte batzuk ere, egintzen hemen ikusten den bazterreko hau da izokien pasabide bat. Eta nolabait, izokientzako goiti joateko aukera ematen zaie zera horrekin, pasabide horrekin edo. Eta gero ere ikusten diren bai hauek ere azken urtetako gauz bada, leheno ez zeuden eta gainetik salto egiten genuen eta horrela editzen ginen. Gaur ez dakit, araudiaren aldetik debekatuta dago hemen bainoatzea edo txapuzaiak hartzea, ala ez? Printzipio norberaren gero ere errekak ez dire betire nahi du, nahiko erreka garbia da.
Bino, bai, hemen ez da igerileku bateko kloroa eta olako gauz hori, bino bertzelako girua, inguruare, hori ez polita dago da. Ikusten da ur garbia dela, gardena, ez? Bai, azken urtetan. Edatekoa ere. Edateko modukoa ez dakit, baino lehenkoan batek erraten zian, bai, hau edateko moduko da, bino, bueno, beti leku maitatu izan da, batez ere udagiruan hemen leheno hau dena jendez beteta egoten zen eta giro polita sortzen zen. Gerora, pixkanaka guan ja bihurtu da nolabait turismoko leku bat bizitegarri bat. Gainera ondoan dago auzoko garbi leku bat ere bai, eta nolabait inguru bizitarako lekua bihurtu da. Probetxuzkoa bihurtu da. Bai, hori da. Gainera hemendik goiti nolabait arrantzare egin daiteke, eta hori da pixkotunen inguruko guan ja gauz turistiko bat bezala ditu da bai. Turistikoa baldin bada, zer esan diezagukezu pizkate meategi buruz, ez dakite hain turistikoak diren, edo iraganean, arestian, gaur egunez? Gaur egun ez dire hola sobera ezagunak horiek, meategi horiek erabili ziren batez ere, garai batian hemen ere etxalaren izan du ziren, aipatu, hola fijo badakigu izan du zirela benpin bi meategi, bat hor herri sarreran dagona nahiko handia izan zena, eta gero bertze batzuk hor bastan aldera. Eta paperetan edo agertzen dena da pixkot komplementu gisa. Hor meategi horitatik ateratzen zuten burne minerala, gero burdinoletan lantzeko. Bino, bueno, batez izaten zen komplementu gisa, ze bateratzen zen materiala tikia zen. Gehiena zeratik ekartzen zen, Bizkaitik, Somorrostrotik ekartzen zen, bidasoan nabigarria zenean, ekartzen zuten Endarlasatik goitiaino, Villanueva itzeneko leku bataino, eta hortik ja manduakin eta gurdiekin ekartzen zuten. Baina, bueno, badira, dena dela hor badago bat nahiko ezaguna, hortan ibili garenak ezagutzen duguna dagoela Errando lepoan, Azeri lepoan izeneko leku hortan, eta gero badire ere herriko zenbait lekutan, baina nahiko estaliak eta ez dira nolabait registratuak edo. Ezagutzen dira, hitzez hitzeko doa batetik bertzera kontatu dielako. Gaur egun zen nolako funtzionamendua dute, edo, bueno, ez dakit turistikoki ere, pizkate baztertutak daude? Berdin, erran nahi du turismo aldetik saiatzen gara pixkot esplotatzen. Bai burdinolak eta baita ere meategi hauek pixkot etxalarko historia kontatuz eta horretarako gaur egun. Gainera, batez ere burdinolak gehiago ezagutzen dira, errestuak gainik ere gelditzen direlako, mino meategiak ere, ez dira, gainera ez dira, berez zulo bat mendian dira, ez dira gauza handia nola, haunitzez ikusgarriko dira burdinolaren errestuak. Herritik 200-300 metrotara kokatu dagoen baserri bat da, koka baserri bat da, eta bertan inguran ere kokatua dago herriko depositua, ur edangarria dagoen depositua, eta bertatik ikusten da herriaren herrigunearen panoramika ederra. Gero herria ongi ikusten da Azkua menditik, eta gero bertzele mendietatik ere ikusi daiteke. Bueno, hola hurbilena eta turista batentzako interesgarria, kokako begiratokia eta oinez joan daiteke, igerilekuetako bidea jarraituz, eta hortik panoramika ederra. Gainera herri nahiko bildua izakita, dena ikusten alda ongi. Liluratuta gelitzekoa. Bai, bueno, jendiari gustatzen zaio, orokorrean etortzen dira, gainera, turistak etortzen dienean, eta ni batzutan egoten naiz turistekin, eta aipatzen diate, gomendatuak etorri gara, erraten digute agitz polita dagoela, eta eurek ere konfirmatzen dute, haunitzek ere gustatzen zaie, bai, estatu mailakoak eta baita ere, gero eta atzerritarrak gero eta gehiago nabaritzen da, inglesak, alemanak, bilatzen dute, nolabait natura, mendietan ibili, eta bai, nik uste pixkot, beste motatako turismoa bilatzen dutela. Eta hori nabaritzen hasi da, atzerriko jendia etortzen dela bai. Javier, mila esker, zurekin solasten egoteagatik, eta disfrutatuko dugu gehiago zuen ondareaz. Bale, ondo izan eta beste bat arte.
Gaurko emanaldiaren bukaeran gaude, Etxalarretik gora eta behera ibili ostean, amaitutzat jo behar dugu gaurko bisitaldia. Hori bai, ziur nago ezer gomendatu edo esan gabe, bueltatuko zaretela zuen kabuz. Esandakoa, aio!